Astebururo, kilometro, irriri galtzen ez duten familia guztiei. Amatxone garrez egi eskero, malkoz bustiaz aitaren gutuna, arkezingo du berriz irakurri, zenbat zenbat maite duguna, 40 minutuz milaka taupada, larun bat eta berriro bidean, kamioiak pasa, kotxeak pasa, infinitora kartzen aiz begira, oroitzapenak nahasten dira. 40 minutuz milaka taupada, begietara begiratzean, hitz egin gabe ulertzen zaitut, kristalodiak ezin du aitak, gure irriparra inoiz gelditu. Iragana urruntan urbil, hitz egindakoak denak gogoan, itxasaizea usaindu zurrutik, lurra rotzonekin pernua dirudi, begietara begiratzean, hitz egin gabe ulertzen zaitut, kristalodiak ezin du aitak, gure irriparra inoiz gelditu. Eldu gara kartzela atarira, amets gaiztoen kaiola botzera, oiuka dabiltza gizon urdinak, sumindu nahian gure odola. 40 minutuz milaka taupada, begietara begiratzean, hitz egin gabe ulertzen
bat idatzi nahi dizut ilunpe ondatik. Gizakia izan ta xamaki bihurtu nauden barrote hauen artetik. Hangarraro bat, asteat inguru ta gutu nau, inoiz ezain zuralduko dakidan arren, bertan oroitu nahi zaitut. Larrosik gabe, udaberi eskasa, maitasunik gabe, familia aldu aburdin notzaren atzean, etzeko semearen negarragan. Ere Espainiatik beharko bizea, gizan ere, dagokigu, euren senti eta lagunen ondoan bizitzea. Bakoen ere dagokigu, Euskal Herria edukion gainik urre egotea. Dispertsio amaitzea lortu behar dugu. Denon egin beharra da, denok behar dugu, eta bai, denok egin dezakegu. Merezi dute, merezi dugu, merezi dugu. Liburuak egun daiten eta doan dira, sakabanak eta
Kartzelako zoruan nago dolaz guztita, neure herria saldu hori izan ez zutera, inoriz esan agairik ongi dakiguna. Herria maitazea da gure bekatua, belarrik gabeko zelai berde batean, itzik gabe semearen lagunik onena. Semearen